Kaixo, Raquel Pascual naiz, Tolosaldea eskolako informatikako alorreko irakaslea. Bideo honetan ikusiko dugu nola antolatzen dudan nire lan ingurune orokorra, hau da, nola erabiltzen ditudan teknologia digitalak beste ikaskideekin koordinatzeko, ikastetxeko komunikazio jarraibideak eta estilo arauak betez. Horrez gain, komunikatzeko, lankidetzan aritzeko eta profesionalki garatzeko erabiltzen ditudan tresnak ere erakutsiko dizkizuet. Mekanismo horiek lagundu egiten didate irakaskuntza eta ikaskuntza prozesuarekin lotutako zereginak behar bezala betetzen eta hobetzen. Bidalketa honetan, konpromiso profesionala konpetentzia landuko dugu eta horretarako 3 jarduerak ikusiko ditugu. Lehenengo atasa komunikazioarekin lotuta dago. Hemen ikusten dugu, era asinkronoa eta asinkronoan, sinkronoan bezan eskolan, baina asinkronoa ere bai aldego erabili, bai postaren bitartez, bai WhatsApparen bitartez. Bien arteko desberdintasuna, normalian WhatsApparen bitartez bidaltzen ditugun mezuak informalagoak dira. Bai, WhatsAppeko talde bat daukagu erronka berdinean gauden irakasleon artean, eta beste aldetikan posta elektronikoan timbra zerbitzaria erabiltzen dugu, gure eskolan dago jarrita zerbitzari hau, eta bai mezuak partekatzen ditugu edo mezuen bitartez komunikatzen gara, eta baita ere egutegian zitak antolatu behar baldin baditugu edo gelen erreserbak egin behar baldin baditugu, baita ere tresna hau erabiltzen dugu. Hortaz aparte, sare sozialak ere bai erabiltzen ditugu, eskolako web horria ere bai, batez ere ikasleen lanak publikatzeko. Kasu horietan, eskolan definituta dauzkagun identifikadoreak erabiltzen ditugu. Gure kasuan, @tolosaldea_lh eta informatika alorraren kasuan, traola informatika TLH. Bigarren atasean ikusiko dugu orain, bai, elkarlanerako tresnak erabiltzen ditudan. Alde batetikan erronka bakoitzeko irakasle guztiok partekatu egiten dugu ikastaro bat, erronkaren izena daukana. Eta bertan bai ikasleen gauzak aurkituko ditugu, baina baita ere jarduera batzuk jartzen ditugu ikaslek ezin dituztenak ikusi, irakasleon koordinazio eta antolaketarako. Bai, alde batetik hemen daukagu foro bat eta hemen daukagu horri bat gure erronka honetan planifikatutakoa bertan taula baten azaltzen da. Eta ikasleen gauzak, bai baliabideak jartzeko, bai jarduerak ikusteko, hemen atalka, fase desberdinetan egiten ditugun gauzak alditugu ikusi eta partekatu. Beste aldetikan, eskolan Nextcloud plataforma erabiliz, zerbitzaria ere bai eskolan kokatuta dago, gure odeia daukagu. Orduan, hemen daukagu gure moduloa eta modulo honetan 4 karpeta hauek partekatzen ditugu modulo honetan gauden irakasle guztion artean. Adibidez, ebaluazioa karpetan, ikasle ebaluazioarekin lotutako kalkulu horriak dauzkagu. Hau adibide gisa, faltak kudeatzeko kalkulu horria da. Irakasle guztiok hemen jartzen ditugu gure faltak eta tutoreak justifikatzen ditu. Hortaz aparte ere bai ikaslei feedbacka emateko zeharkako gaitasunei buruzkoa, aplikazio hau erakasle guztion artean konpartitzen dugu. Orduan, zeharkako gaitasunen rubriketan jartzen ditugun balorazioak denon artean egiten dugu. Eta oharrak jartzeko ere aukera daukagu. Beti ere era adostuan. Tresna hauek edo nondik edo noiz atxigarri dauzkagu. Bukatzeko etiketari buruz ikusiko dugu ze arauak dauzkagun ikasleekin. Mila esker, hurrengo arte.